Atzeratuagoaz, beraz, gai honi merezi duen sakuntasunarekin eta intentsitatearekin heltzeko garaia heldu dela uste dugu. Propaganda eta irudi kanpainek ez dutelako balioia da. Gure herrian, ere, modu global, bateratuan eta eraginkorrean heldu behartzaio gure herrian aldaketa klimatikoaren arazoari. Zentzu horretan, bide horri bat marrazten hasteko deia egiten diegu eragile politikoei, ekonomikoei, sozialei eta sindikalei. Herritarrei ere bai, noski, konpromiso bateratuak hartzeko garaia delako hau. Aldaketa klimatikoari eta bere ondorioei aurre egiten asmatzen ez duen euskal klase politikoaren aurrean, bultzada politikoa eman nahi dio Euskal Herria Bilduk ekimen zehatzekin. Oso beharrezkoak diren neurriak dira proposatuko ditugunak euskal jendartearen gehiengoa aldarrikatzen ari dena. Neurriak hartzeko garaia da, irudi kanpaina eta emaitzak makilatzeko edozein tentazio albo batera utzita. Gaurkoan, gure larrialdi klimatikoaren proposamena udalerriz udalerri eramango dugunaren konpromisoa berretzi nahi dugu, baina hori ez da nahikoa eta ez dugu horretan geratu nahi. Mozioaren onarpenaren ondorioz zehazki etorriko dira larrialdi egoeraren onarpena, herriz herriko diagnosia, plangintza eta implementazioa. Diagnosi egokiak egiteko eztabaidak herriz herri zabalduko ditugu. Guztien parte hartzea, implikazioa, kontzientziazioa eta ekarpenak lortzeko. Horretarako ere, baliatu nahi dugu larrialdiaren mozioa. Baina gaur, balioan jarri nahi ditugu egin ditugun politikak. Orain arte, adibide izan direnak eredu bihurtu nahi ditugulako. Esperientzia hauek biderkatu nahi ditugulako. Tokian tokiko beharrak asez eta potentzialtasuna garatuz. Aldaketa klimatikoaz hitz egiten dugunean, faktore desberdinen baturak eragiten duenez, gauza asko daude aldatu, hobetu beharra eta udal politiketako aukeren artean badaude bakoitzaren eragin esparruan azpimarragarriak izan diren saiakerak.